Mugimenduan gaude eta mugitzen ari gara. Elkar bizitza eta segurtasuna ditugu helburu eta lehentasun, espazioak txukuntzea, berriak sortzea eta arautzea. Badugu horretarako proposamena, herrian bide berriak eraikitzea, umeak euren patinetekin eta gu gure bizikletekin batetik bestera seguru mugitu ahal izateko. Horretarako herrian zehar bizikletentzako 3 aparkaleku seguru ezarriko ditugu. Igogailu bat jartzeko aukera ere aztertzen ari gara, konbentuko gunearekin lotura edukiko duena. Eta gure mugimendua elikatzeko eraikin publikoetan eguzki plakak jartzeko konpromiso hartzen dugu. Herri aurreratua izaten jarraitzeko gertu gaude, eta txabaltak baditu horretarako aukera ugari. Eta zuk, nahi duzu gure herriak aurrerantz jarrai dezan?